banando de temati vuelta bat. Kaixo arratsaldeon. Kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon. Oiekin. Ez ke sin dut. Eta ni baina zergatik. Eta banik hemen geratu gaitu dalako, baina etorri alduzu ni bisitatzera. Virus, hori, ez dakit nor demontre de virus, baina... Ez dugu joan nahi, urrut urrutira, maite ditugunak, bisitatzera. ¡Ánimo, venga, Rena! ¡Siepa! Ez dira gai. Ahotsa altxatuta ere ez ditu inork entzungo.